Azpiazu zaigurarekin izan genuen bileratik aterata, esan genuen ja argi eta garbi, ez genuela ikusten erraztasun handirik Urkulluren gobernuaren aldetik, biraketa sozial bat emateko beraien politikei, guk beraien aurrekontuak babesteko. Eta gaur, proposamen osoa ikusi eta revisatu ondoren, sakonean, ikusi dugu, erraztasun horiek ez direla gutxi baizik eta ez daudela hori egiteko. Eusko Jaurlaritza kaso atzo argi esan zigun, Elkarrekin Podemosen neurriak ezin daitezke aurrera eraman. Nik uste dut Elkarrekin Podemosek hilabete hauetan izan duen jarrera oso argia izan dela. Guk eskua zabaldu egin dugu akordio batera eta ez hauteskunde batzuk datorrelako, baizik eta hiritarren bizitza hobetzeko. Horregatik, lehenengo momentutik gardenak izan gehar. Gure neurriak mahai gainean jarri egin ditugu publikoki eta zuek izan dituzute eta gobernuak izan ditu lehenengo momentutik. Neurri hauek sozialak ziren argitagarri eta bi ardatzetan ordenatu egiten ziren. Lehenengo, zentzu komunaren barnean dauden hainbat neurri, La Navalaren erreskatea bezala. Hainbat oso egoera zailetan dauden eskualdeen inguruko inbertsioak, gazteentzako inbertsioak eta planak, lan planak, euskera ikasteko laguntzak edo bortizkeria matxistaren kontra borrokatzeko hainbat inbertsio. Bestalde batetik, Alderdi Popularra iaz aurrekontuak aprobatuz egindako mina atzera bota. Horretarako oso neurri errezak berriro ere. Enpresa handiei kendutako zergak berriro jartzea, hau da, aldaketa hori atzera botatzea, eta opusentzako egon diren diru laguntzak eta eskola horientzako egon diren diru laguntzak kentzea, eskola horiek beraien ikasleak segregatu egiten dituzterako. Neurri argiak, oso zuzenak, egin daitezkeenak, gainera ikusetan nola gobernuak egunero esaten duen, milioikadako superabita badagoela ere, eta hainbat zerbaitin diru mordo handia sartzen ari dela. Baina argita garbi izan behar dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak, guk aurkeztutako 15 proposamenetatik, 14ek ezezkoa eman diela. Beraz, argi dago Eusko Alderdi Jeltzaleak ez duela interesik gurekin itun bat izateko aurrekontuen inguruan. Ezkena honetan, argi dago Euskal Ezkerrak ez diola opari bat emango Eusko Jeltzaleari beraien aurrekontuen babesarekin. Are gutxiago ikusita iaz Alderdi Popularrarekin egindako itunaren berbera direna. Guk uste dugu atzo Eusko Alderdi Jeltzaleak, gaurekin Euskal Ezkerrarekin apurtzea bilatu zuela, bakarrik Euskal Herria Bildurekin negoziatzeko. Eta zentzu honetan Elkarrekin Podemosek bukatutzat ematen du aurrekontuek babesteko posibilitatea. Egiten dugun irakurketa oso erraza da. Eusko Alderdi Jeltzaleak uste du Euskal Herria Bilduren bi abstentzioak gure proposamen exigenteak baino askoz merkeagoak direla. Eta beraletik Euskal Herria Bildu ez daki nola errebajatu gehiago beraien baldintzak autogobernura eramateko, osea, aurrekontutara eramateko autogobernuak duten aliantza. Ekuazio honen emaitza oso argia da. Euskal Herritarrak galdu egiten dugu. Lanak galdu egiten du. Navarrak galdu egiten du. Emakume eta gizonen arteko berdintasunak galdu egiten du. Gazteak galdu egiten dugu eta noski ere arazoak dituzten eskualdeak ere galdu egiten dute. Eusko Alderdi Jeltzaleak uste zuen edozein presio batik sartuko ginela eta oker daude. Euskal Ezkerra ez dago rebajatan, ez dago saletan, edo Black Friday bezala, bildu bezala. Berain jakingo dute zer egiten ari diren, baina Eusko Alderdi Jeltzalearekin aurrekontuak babestea, soziala sakrifikatuz, nazionalaren aldera, juteko, hiritarrentzat negoziorik txarrena da gaur egun. Eta inkoherentzia osoa ezkerra esaten duen alderdi batentzat. Elkarrekin Podemosek ez du konplejorik.
ikuestea izango Euskal Herri Jeltzalearen muleta. Horretarako, Alderdi Sozialista eta Euskal Herria Bildu badaude. Gure helburua, gure herria hobetzea da eta justuagoa egitea da, prentza berdinagoa egitea da. Guk nahi duguna da Euskadin biraketa sozial bat egotea. Helduko daia azaltzeko lau urtetan bakoitzak zer egin duen momentua, eta hau uste dugu gero azalpenak horrak izango direla hiritarretzat.